Niz batit kruzpeir, Baigorrikoa. Ados, eta lehen galdera da, bezuk txapelgoan izena eman duzularik, zer pentsatzen zinuen edo orain zer helburu duzu, zer nahiko zinuke eskaini publikoari, eta zer nahiko zinuke jaso publikoaren gandik edo esperientzia honetatik. Ebe txapelketa horrekin, bigarrena dut, aurten, eta pixka bat da iparraldeko bertsolaritzaren argazki horretan parte izaiteko gogoa, eta helburua, eniz helburu biziki lehiak horrekin abian, lehen saio horretan pixka bat ene boza entzunarazi eta ontsa pasatzeko estakurua. Eta ez dakit erramer dauztan ertzaik, baina pixka bat bi urtetaik egiten den hori baita ikusteko zertanen pixkat iparraldeko bertsolaritza. Eta hortarik ere jendea hasten da ezagutzen eta gero komitatzen egietara eta beste goztara eta pixkat erakusleio bat ere da. Eta jakinik txapelketa edo ez dela bertsolaritza guzia, bairela gauza gehiago ere bertsolaritzaren barnean. Uste duzu txapelketa honek elikatzen dituela bertso gintzako beste elementuak, saioak, bertso eskolak indartzen du, ekartzen du zerbait txapelketak? Nik uste dut baietz. Uste dut lehia horrek ekartzen duela beste jende bat plazetara eta bertso zaletzeko indar hori baduela zonbait jendengan. Ni lehen etxemplua bertso zaletu niz lehen txapelketekin ikusiz eta piskatola. Eta uste dut, gero bertsoari berri batzu ere ezagutzen dira, behitiz bada ez zirenak hainitz kurritzen plazetan eta horiek gero jendeak ezagutu eta deitzen ditu bere egitara eta piskat berriz pundu bat egitea pundu bat egiten du ze pertsona den, nori biltzen den galdean. Naiz da ez denak agertu eta batzuenako piskatu maia ere. Eta txapelgoak ekartzen den bezala zerbait bertso sare guziari, uste duzu bertsolaritza indartzeak ere ekarpen bat egiten dola iparraldeko edo gure hiru lurraldeetako euskal munduari edo gure euskal komunitateari nunbait? Bai, jendea sarean ezartzea ekartzen duen ustez bertsolaritzak orokorrean txapelketak bakarrik. Baina pixkat ikustea behara egiuntan jende hori biltzen da pixkat eskolaren inguruan, eskol kultura interesatua, bertsolaritza interesatua eta pixkat saretze hori importanta da eta ez da beste lekurik azkenean lagaldean dena euskaraz den gure joko olimpikoak pixkat ezagutzeko egibako txanan nor den mundu horretan pixkat. Eta azken galdera bezala, jakinik txapelgo honetan badela jendea berba ez dena baitezpada bertsozalea, baina hurbilduko dela lehen aldiz berba bertsolaritzara aitzaki honetan. Ze esan entzen joke bertsozalea ez den hurbil dadin saio bat entzutera? Zerran, behar bada bertsozale ez denari, begitea ikustera pixkat behiz eguneratzera bertsolaritzaz duen irudiaz, eta behar bada leku batzuetan bertsolaritzak badu, ez dakit, zahar, iduri bat, gero eta gutiago, baina erri batzun ez den hainitz saio egiten, ez hainitz ikusten, pixkat eguneratzera irudi hori, eta ikustera, ni biziki konteniz, txapelketa honetan, zonbat jende ezberdin baden eta ibilbide ezberdin ere bertsolaritzan. Eta, pixkat, deskubritzera egitea. Sumatzen ez duen egoera bat. Nik uste. Bikain.